Zailez zail legebiltzarrean Jaurlaritzak aurrekontu errealistak, sozialak eta zehatzak aurkeztu dituela dio Josu Erkorekak. Eta talde politikoengandik gauza bera espero duela, halako ekarpenak ekartitzatela alegia. Baten batek proiektu honen kontrako botoa emateko asmoa badu, kostatuko zaio gizarte onartzeko moduko aitzakiren bat bilatzea. Aurrekontua ukatzea, errealitatea ukatzea bailitzateke. Izan ere, hemendik aurrera zehaztasunak nahi ditu Jaurlaritzak. Konsigna orokorren eztabaida egiteko garaia amaitu delako. Herritarrak debate konkretua nahi du eta gobernuak eskatzen duena da hain zuzen ere talde parlamentarioengandik ahalik eta handiena. Honen bila datozen egun eta asteetan oposizioko taldekin bilduko direla aurreratu du Erkorekak. Bestalde, kontzertu ekonomikoaz Madrilekin hitz egiteko batzordeak data zehatzik ez duela esan du Jaurlaritzaren bozeramaileak. Defizita malgutzea eskatuko du Gasteizko gobernuak, joan zen urtekoaren zifra egokia litzateke esaterako.